21. mendeko mugarri zientifikoak. Duela 2005 urte, Greziako biritarrauek zera galdetu zioten bere buruari. Unibertsoan dauden gauza guztien materia zer ez eginda dago. Leuzipo eta Demokrito zuten izena eta ideia iraultzaile bat otu zitzaien. Atomoa, beraien ustez partikula hori omen zen guztiaren oinarria eta arrazoi zuten. Tira, gutxi gora bera, orain badakigu atomoa baino partikula txikiagoak daudela. Protoiak eta elektroiak, eta are txikiagoak ere. Kuarkak eta leptoiak, baita gluoiak, fotoiak eta UV bikoitza eta zeta bosoiak ere, haien arteko elkarrera ginen arduradunak. Oinarrizko partikula horien funtzionamendua azaltzeko 20. mendean teoria bat garatu zen, partikula fizikaren eredu estandarra. Eta arrakasta handia izan zuen, gutxi gora bera. Izan ere, teoria horren arabera, partikula horiek argiaren abiaduran mugitzen ziren eta ez zuten masarik, baina horrek ez zuen inolako zentzurik. 1974an, Peter Higgs fizikari britaniarrak eta beste zenbait zientzialarik partikulen masaren misterio argitzeko irtenbidea aurkitu zuten. Giltzarria elementu bat zen. Higgsen eremua hain zuzen ere. Unibertso osoan dagoen eremu kuantikoa da eta 4 partikula ditu lotuta. Eremu hori ukitzean, gainerako partikuletako batzuk eremuari lotutako 4 partikula horietatik 3 jaten dituzte nolabait esateko. Denak bat izan ezik, eta partikula horri Higgs bosoia deitu zioten. Hori da behintzat zenbakiek ziotena. Teoria hori esperimentalki frogatzea baino etzen falta. Horretarako, gizateriaren historiako makinarik handiena eraiki zuten. Hadroien talkagailu handia. Horri eskerra aurkitu zuten 2012ko uztailaren 4an Higgs bosoi ospetsua. Eta partikulen masa azaltzen duen teoria frogatu zen. Leuzipo eta Demokrito zorioneko daude, azkenik materiak nola funtzionatzen duen ulertu dugulako neurri batean behintzat, eta 2005 urte bakarrik behar izan ditugu horretarako.